Kaixo, Pello! Kaixo, Eugeni? Zer mozu gaude? Oso ondo? Ono, Bai. jakin dezazu ilusio handia egitez dela zukin egotea. Bai, pozien naiz. Pello, abeslaria, nolatan abeslaria. Zortez izan da dena, ze ni berez, taldean, gitarrista bezala nintzen. Bai? Eta koroak egiten ditun, bai. Baina, lehenengo urte horietan, berez abeslaria zenak utzi zuen, eta ni pasa nintzen kantatzera. Bai. Baina berez, beti egon naiz instrumenturen batekin, edo bajoarekin, edo gitarrarekin. Eta Hori kasualidadez. Gustatzen zaizu instrumentua jotzea. Bai. Dena, musika orokorrean. Joko banu beste instrumenturen bat ere, oso ondo, oso gustora joko nuke. Txikitatik zagutu zinen musika munduan edo musika eskola batean edo. Begira, hori galdera interesgarria da. Txikitan, 5 urtekin 6 edo 7, joten ginen txirula-mirulara, hemen Amaraberrin. Bai. Eta nik utzi nuen ez zitzaidalako gustatzen, baina batez ere, gehiago musikan alfabetatzearekin datorrena ez, kortxeak eta hori. Hori dana ez zitzaidan asko gustatzen, gaina txirulakin egiten genuen dana eta ez zen oso atraktiboa. Gero instrumentuak aukeratu behar genituen orduan, denok, denok, nahi genuen gitarra edo bateria horrelako ez rockaren mundu lotuta duen instrumentua jotzea. Eta, azkenean ikusten non, gurasoek ez zuten nola eman baliabide horiek, gitarra edo olako gauzak, aukeratu nezaken gauza izango zen edo saxofoi bat edo trabesera bat eta horrek ez ziren asko motibatzen eta azkenean ez nun jarraitu, baina bai esan behar dut nire gurasoek musika asko entzun dutela beti eta horrek asko lagundu dit gero musikarekiko jarrera positiboa edo gero proaktiboa edukitzera. Etxean beti eduki izango zenuten musika edo musika entzuteko joera hori. Bai, amak zituen vinilo pila bat, eta tokadiskoz, zarroietakoa zeuka. Gero ez dakit nola, baina ja ez duen funtzionatzen. Eta hori, txikitatik kotxean baita ere, kotxean musika asko ez genuen bidaiatzen, baina bai asko juten ginen nire amaren herrira, eta bidai horietan autobia oraindik ez egon eginda oraindik, eta ordu asko txikitan goatzen dut hori, mendi Bultzamarako bideak luzeak zirela, eta ordu terdiko bidai hori musikarekin beti zen hobea. Nik ikusten zut, igual agertxalde eurritxu batek zure abistazioak eki gitarra agertu eta gitarra jo ordua eskuetan. Pasazaizu olakorik? Bai, euki ditut egunak. Ez nekala ezer egiteko eta orduak pasa ditut hor. Bai gustatzen zaizkidan abestien bertsioak egiten eta bai niretzat gozatzeko ateratzen dituan gauzak eta era espontaneo batean ateratzen dituanak eta batzutan horiek abestietarako ideia bezala erabiltzen ditut. Zer polita. Nolata jaio zen eskakeitan? Lagunen arteko ideia bat izan zen. Ordurretan, genokan talde versionero bat eta gure abesti propioak egiten hasi gilena, baina
momentu horretan gure gusto musikala, zegoen pixkat garaian, bueno, hirugarren eskaren olatua, ez? Horrekin lotuak zuden taldeekin, ez? Banda basoti taulakoak, banda basoti, betagarri, bueno, eskapeia, ez? Noi oso zerra zen guretzeko. Txikitan entzun dako musika zen baita ere, baina, bueno, ez hori justo ez, baina, bueno, estilo horretako musika Mad Cadiz eta olako taldeak asko entzuten genitun, garai horretan, gero horrela entzuten genuen, eta, bueno, Carlos eta bio, elkartu ginen hasi eta Borjarekin, norti, bueno, beranduago, buelta asko eman, azkenean elkartu ginen lehenengo eskakitan. Gero ja ondoren, pixkanaka batzuek utzi zuten, eta, osea, demora oso gutxian dena, urte terdi bihurtutan, bi urtetan, eta gero ja sartu ziren Olatz eta Gorka, eta ni abesten eta gitarra jotzen aldi berean. Ja, gitarra aurrera gutzi nuen. Bai, bigarren eskolako dago. Eta nola izan zen jendearen begibistara heltzeko prozesu hori, jendeak nola erreakzionatu zuen alegia. Nola erreakzionatu zuen jendeak? Hasiera batean, ginen hori, talde bat, bueno, abesti propio gutxi eta bersio asko egiten genitunak, eta herriko jaietan egiten ginen, baina, bueno, gero egia esan, eta hor, piraten abestia egin genuenean, hori izan zen buma bezala. Osea, horrekin, piraten abestiarekin hasi ginen pixka bat ezagunagoak egiten, Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Gehiago, Gasteizera jun, Bilbo aldera, Bizkaiatik ere, kontzerturen bat, Nafarroako iparraldean, eta, bueno, herrien, osea, zabaldu zen pixka bat, deitzen ziguten herrien, ez? Guzta hori, hori hasiera batean, gero atera genuen diskoa, eta, bueno, egin genuen gira bat ola, osea, bastante ondo lehenengo diskoa izateko, eta, bueno, jo genuen gaztetxe askotan, herriko jaietan, eta, bueno, piratetan ere jo izan genuen, uste, lehenengo ondoren, baina, bueno, bai horrek eman zigun bisibilizazio handia. Gero beranduago baita ere, edo zer dugu posible egunarekin ere, Manu Txau, Tania eta Estepi Selekta ere egon zirela jotzen, eta hor, karo, jende piloa juntzen. Gainera, pirate kantolatu zuten egun hori, egun berezi bat bezala, eta hori, eukizun zera oso zabala, hori hartzun zabal bat. Eta gainera, egun horiek oso aberasgarriak eta eskerronekoak dira zuentzat, zergatik jendea ezagutzen duzue, eta... Hala da, eta hori izan zen kasua, eta, bueno, ezagutu genituen musika munduan erreferenteak diren bi pertsona, Fermin Muguruza, Euskal Herriko eta estatu mailan ere, eta Manu Txau, maila oso handi batean, artista mundiala da, internazionala. Eta, bueno, euki genuen ideia, igual egunen batean, guai zegokela, zer egitea elkarrekin, eta, bueno, pixkanaka, gero Ferminela ondo zigun, bertan crowdfunding prozesu bat egiten eginela, orekariak disko ateratzeko, berak lagundu zigun, horre elkarra ezagutu genuen pixka bat. Eta horrek, gero, aurrerago, ireki zigun atea, berari kolaborazio bat eskatzeko, ez bakarri berari, baita ere Manu Txauri, eta ark asko lagundu zigun horretan, eta, bueno, oso aberasgarri izan da, ze jenderekin aurkitu geran bidean, eta, bueno, gure jarrera izan dela beti irekia, eta, bueno,
ez? Bai. Horrek, osea, horiek ere, eta bueno, eta azkenean guretzat ere referente izan Bai. diren pertsonak, bueno, gure musikan ere ditzeko, guretzat horre bat izan da, zurretan. Zer da aurrekariak? Zer da aurrekariak? Bai. Aurrekariak. Galdera hona da. Bai. Metafora hori zen... Bueno. Gainera metafora dauka. Bai, metafora bat dauka, noski. Da, bueno, funambulistaren kontua, ez? Sokaren gainean igotzen dela, ezta? Eta, azkenean bi poloak hartu behar ditula bere gain, bai? Baina bizitzan ere, gertatzen da, ez? Igual, estropezu egiten dugu aratze guztik, baina horrek ere fuerte egiten digu beste aldeaka mugitzeko gorputza. Osea, aprobetxatu indar positibo bezala, bueno, bizitzaren kontingentziak. Egun, eduki ditzazkegun arazoak, ez era dramatiko batean bizitzeko, eta, bueno, eskigatzeko, eta, bueno, izan zen pixka bat urte arraroa edo bitxia, eta, bueno, horretaz ator. Horregatik esaten duzue, sokaren gainean negaiki nahian gegoa. Noski, soka da... Claro, egon behar du, bai. Aurrera egiteko. Zepoileta kanta hor. Eta badaukazue eskaiketan ikuspuntu gehiago aurrera begira. Horrera begira, ikuspuntu gehiago? Zein zentzutan, ikuspuntu gehiago? Jortzeko... Bai. Bueno, gure ideia da, hemendik aurrera, bueno, maiatzetik aurrera, 8 bat kontzertu, gutxi gora bera, 8 bat kontzertu, eta, bueno, hori dana berriak emango ditugu, eta, bueno, baina momentuan gabiltza abesti berriak prestatzen, eta horrek denbora asko hartzen du. Bai, gainera beti ez dira produktiboak abestiak egiteko, eta gu gainera oso, esan nahi, ez dugu edo zer gauza aurrera eramaten. Gustatzen zaigu detaileak zaintzea, eta... Ondo egitea. Eta dena, bai, ondo egitea eta zerbait txukun ateratzea. Orduan, ordu esko ematen ditugu gure barne eztabaidekin, gu geu, bakarrik ere, bakarka ere, eukitzen ditugu, lokomotora batzuk, gora eta bera, hola. Exigenteak. Autoexigenteak eta gure artean ere, orduan batzutan, batzutan arriskutsua da hori, eta, bueno, bai. Denbora behar dugu eta momenturen batean aterako dugu. Kontzertu batera gomizatuko duzue, ez? Aski, bai. Horreko nahi, lehenengo filana, ez? Bai. Leku berezi bat. Gure artean eukitzen dugu jende asko lagunak eta askotan gonbidatzen ditugu kontzertuetara. Eta, bueno, hor estenatoki gainean egoten da, bueno, lekua dagonean eta bar, egoten da txoko-txoren bat, ondo ikusteko, ondo legoke, egunen batean, kontzertu aproposen batean, baina bai. Bueno, pero, mila esker, etortzeagatik, nire ilusioa etortzea benetan, eta bidaleko diego gugu ikusten musu eta gugu bego bat. Bai, bale. Bueno, jene, agur! Zaindu, aio.